Itsasoko ura eguzkiaren beroarekin lurrundu egiten da. Lurrindutako ur hori zerurantz joaten da eta hodeiak sortzen dira. Gero kondentsatu eta hau da, euria egiten du. Batzuetan gorago joaten da eta elurra edo kaskabarra egin dezake. Euria egiten duenean zati bat lurrazpira joaten da, beste zati bat erreketara, ibaietara eta lakuetara, eta handik dena itsasora. Ikusten duzuen bezala, uraren zikloa behin eta berriz errepikatzen da. Lurrundu, kondentsatu, solidotu, urtu eta gero dena itsasora. Gure ustez, uraren ziklo naturala ondo esplikatu dugu.